Kulturaren arloan garatzen eta agertzen dugu gure nortasuna. Bai individuala, bai kolektiboa. Ispilu publikoa da kultura. Kulturaren bidez, aztertzen eta epaitzen ditugu munduko injustiziak eta kalteak. Ispilu kritikoa da kultura. Kulturak kohesionatu eta sendotu egiten du herria. Kulturak argitu, berritu, osatu egiten du hizkuntza. Kultura da euskararen lurralde aberasgarri eta atseginena. Kultura da gaineko izakietatik bereizten gaituena. Zer esan nahi du honek? Hizkuntza dugu. Teknika gaitasuna dugu. Eta hizkuntza eta teknika erabiltzeko adimena eta asmamena ditugu. Kultura da gainerako izakietatik bereizten gaituena. Munduko pertsona guztiak berdinak dira. Baina gu bereziak egiten gaituen zerbait ere bada. Euskerak egiten gaitu bereziak munduan. Euskerak bakarrik. Egun on denoi, oraindik egun on esan gabe hasi naiz, barkatu. Eskerrik asko zuen arretagatik. Poza handia daukat ikusten ditudalako bost hilabetetan ikusi ezin izan ditudan lagunak, laguntza, pixkat emozionatzen dute naiz, lan handia izan da niretzat, ez nuen espero bukatuko nunik, barkatu. Kuaderno simple bat egin dugu. Denok eskuartean daukazue, imaginatzen dut batzuek zati batzuk irakurriko zen dituztela. Alegindu naiz, alik eta modu simpleanean eta argienean egiten lan hau. Jende askorekin egon beharra neukan, eta etzen posible, baina asko lagundu diazue. Eta honaino iritsi gera, 1900 gutxi gora, bera. Erantzun jasoak daude, eraskotakoak, zeuei buruzkoak, zeuei jarduari buruzkoak, zeuren taldeen, elkarteen, asmoei buruzkoak. Bueno, 1900 gutxi gora bera, 1900 erantzun hobe jasotzeko, esperantzarik ez neuka. Egia esateko, gogotsua zeginean, eta harrapatu gintun gaitzak, harrapatu gintun oso berehala, zalantza eduki nuen aurrera egin ziteken edo ez, baina bueno, dena prestatuta neukan, galdera asko neuzkan, denak oso exigenteak, niretzat erronka bazen, eta banekien bai Elgoibarko udalarentzat eta bai Elgoibarko izarrarentzat erronka importantea zela, nik estima honditan dauka herri hau, eta nolararen zatirik txikiena egin dugu. Ikusi dugu Urola Baliaran zerriteko kapazak izan diren, nik uste dut, Debak, ibai, importante baduela, ura bezain argia, ura bezain freskoa, eta ura bezain indartsua herri honek, biztanle gutxi ditu, baina sortzaile asko, ikasle asko eta indarretak hemen bereziak. Zoritxarrez, batez ere Elgoibar industriagatik da ezaguna, zoritxarrez nioen, bere kultura adierazpideak oso aberatsak direlako, eta pixka bat iruitzen zait oraindikan ere apalduta ikusten ditugula. Potentziala handia dago, aukerak ere bai, sinergia aukera handiak nabari ditut nik,
eta uste dut etorkizun hurbil batean Elgoibarko euskerak hazkuntza handia izango duela, esperantza hori daukat, baina kulturak batez ere izango duela oihartzun eta protagonismo oso berezia. Euskera eta kultura sinkronizatzeko premia beti da urgentea. Euskeraren eta kulturaren arteko artikulazioa, koordinazioa, agenda, sinergia, kooperazioa, ez genituzke laga behar beste garai baterako, ez genituzke laga behar ekonomiaren, industriaren eta politikaren garai hobeak iristen diren arte, euskal honoiz arte. Euskeraren eta kulturaren sinkronizazio premia beti da urgentea. Euskeraren zat eta kulturaren zat, ekintza kolektiboen programa bat adosteak asko lagunduko luke. Martxoan hasi nintzen, eta uztaila bitartean jardun dut Elgoibarren, euskeraren eta kulturaren praktikaren diagnosi bat egiten saiatu naiz, ez da izan inolaz ere lan zientifiko bat, noski. Helburuak ez ziren matematikoak eta estadistikoak, helburuak ez ziren psikologikoak eta soziolinguistikoak. Zein zen helburua? Ba, helburua bakarrik zen, gauza oso simple bat, Elgoibarren bizi eta lan egiten duen lagun multzo bat hizketan jartzea. Zeri buruz, kulturari buruz eta hizkuntzaren praktikari buruz. Hizketan jartzea zen lehen helburua eta hori da egin duguna. Bigarren helburua zen, zuek denok galdera komun batzuen inguruan mintzaraztea eta orain espazio komun batean zuek denok elkartzea eta solas egitera gonbidatzea. Diagnosia hau xehetasun osoz behintzat egin alizateko, herri honetako euskararen eta kulturaren praktika detaile garradu oso handiarekin o altuarekin deskribatu alizateko, ba, bi urtez bizi beharko nukeen Elgoibarren egia esateko, eta zuek egiten dezuena ezagutzen ez bakarrik ahoz, baizik eta egitez eta ikustez eta parte hartzez, baina klar, noski hori ez zen posible. Eta orduan, ba, erabaki genuen, 30 pertsona elkarrizketatzeko helburua ipintzea, adin diferentetakoak, genero diferentetakoak, lanbide diferentetakoak, batzuk sortzaile profesionalak, bueno, profesionalak nola, bai, profesionalak, beste bat amaterrak, kulturaren maitaleak, oso ondo esan duen bezala Aitor Bengoetxeak lehen. Esan dezagun egitura, udal egiturakoak, edo herri egiturakoak, beste talde batzuk esan dezagun partikularrak, bueno, denetik, pixka bat zabaldu nahi nuen esparrua alik eta alor gehienetara, erdika bat euskararen praktikari lotua zena, beste erdika bat kulturari, eta orduan ka. Nahi nuen galderak exigente xamarrak izatea, ariketa sakon xamar bat izateko, eta orduan ba, ez zen posible jende askorekin egitea, egin nuen helburua jarri 30 lagunengana iristekoa. Gero ondoren, bueno, horretarako, ba, zerrenda luzeago bat egin nuen, 40 inguruko bat zerrenda bat egin nuenez, ba, dena ideika hasita, ba, 30 hori, 38 lagunekoa bihurtu da. Eta lehen deskribapen hau, nolakoa den euskararen praktika eta kulturaren praktika Elgoibarren, 38 pertsona horien artean deskribatua gelditu da nolabait. Gustura elkarrizketatuko nituzkeen beste asko. Esate baterako, Jon Gurrutxaga, Patxi Zabaleta, Aitor Nova, Ainhoa Lendinez, Ainara Argoitia, Ainhoa Mendibil, Unai Bilena, Uxue Alberdi, Daneles Arriugarte, Jon Telleria, Ibon Serrano, Iban Barrenetxea, Amaia Lariz, Miren Gillo, Ana Astia Zaran, Cesar Arriola, Txomin Mujika, Iñaki Konde, Jone Arriola, Edurne Lasa,
taupadako antzerkilariak, eta bar, eta bar, eta bar. Orduan, horrekin esan nahi dizuet, egindako alegina handia izan da, momentu zailean egindako alegina handia izan da, baina modestia pixka batekin, apaltasunez esan behar da, tipia izan dela, handia baita berez, Elgoibarren espresio artistikoa, kulturala, apalagoa behar bada, euskeraren erabilera, konparatuta balen izan dugun adibide arraro horrekin Azpeitia beste mundu bat baita. Azpeitia bezalakorik ez dago, nik esango nuke Euskal Herrian halako populazioa, malau mila, illa amabostera iritsiko dira, behar bada, ez naiz gogoratzen ondo, eta uneko laro gehia pasa euskeraz dabil. Bueno, hori, esan dezagun, ba, gure errepublika izaten dugunean, nekez gertatuko zaizkizun gauzetako batzuk izango dira, eta haiek ja beren errepublikan aurrera badoaz, beren euskerarekin, eta beren kulturaren desarrollo oso garatu, esan dezagun, oso aberatzarekin. Azpiegitura aldetik eta proiektu eta proiektzioen aldetik. Eredu bat dira, ez bakarra, baina hain gertu egonda, uste dut, asko laguntzen aldutela, batez ere zer egin ez behar, zer egin behar ez genukeen, edo zer egin behar ez litzakeen iradokitzen. Herri bakoitzak bere nortasuna du, herri bakoitzak bere borondateak eta desioak ditu, herri bakoitzak bere nortasunan araberako antolamentuak osatzen ditu. Eskerrik asko esan nahi diet, Maialen Gurrutxagari eta Imanol Larrañagari. Maialen Gurrutxagak erakutsi zizkidan Elgoibarko leku asko eta asko eta asko giltza mordo bat eskuartean zeramala. Erakutsi zizkidan elkarten egoitzak, eskolak, antzokia, lokalak, gelak, sotoak, lantokiak, dendak, udaletxea bera. Bi maratu izan ziran, politak, nire zato sonekagarriak bera gaztea da eta nizarra. Otsailaren 28an izan zen, goiz batez, eguardiraino, eta bueno, laguntza izan genuen hartan, kultura zinegotziare gurekin izan zen. Eta beste izan zen martxoaren 4an. Harrituta gelditu nintzen, ez nuen, espero, hain leku ezberdinak ezagutuko nituzkenik, batzuk oso berriak, berritu berriak, beste batzuk zaharrak, baldintza zailak dituztenak. Baina denak daude habitatuta eta denetan igartzen zen eguneroko praktika. Batzutan igartzen zen musikoek arratsalde gauez erabiltzen zutela, ikusten zen beste leku batzuetan oso goizekoak zirela, ikusi nituen helduak eta jubilatuak bulego bakarretan, gehienetan bulego esan dezagun gelak, sotoak eta kulturaren praktika izaten da lan ordu ez gero eta ia denak utxik ikusi nituen, salbu eta ludoteka eta liburutegia noski, udaletxea noski, batzuk osorik eta beteta baziren, beste batzuk utxik ikusi nituen, baina ikusten zen bizitza handia haietan. Eskerrik asko Maialen hori dena erakusteagatik, uste dut berriro, ez degula dalakorik ikusiko hain demora gutxian eta denak batera, esperientzia harrigarria izan zen, oso edarra izan zen. Eskerrik asko Imanol Larrañagari bera gabe, hau ez da posible. Berak mobilizatu du dena, nola baita esateko. Ate guztiak zabaldi du izkit bide guztiak zuen gana, nor zeraten aderazi, zuekin lehen kontaktua egin, zuen kooperazioa eskatu, zuei esker ona adierazi, eta nire kezkak, nire zalantzak, nire gauza guztiak jasan, aditu eta beti adore eman. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuen da, zeu behi da noi, udaberria oso gorra izan da denontzat,
telefono jardundet batzuekin, egoera zailetan zeundeten, inkluso lan arazoekin, lan faltaren arazoarekin, esan nahi nuen. Eta ni ari nintzen matraka ematen, eta zuen etxeetara nolabait sartzen, alnuen bezala aurrena baimena eskatuta telefonoz, noiz itzein nahi alko nuke zurekin, saiatu naiz poliki sartzen zuen bizitzetan, baina egiteko neuzkan galderak, esan dezagun, exigenteak zian ez gaiztoak, baina bai zailak, eta batzuk ba, komentatu diate, ba, asko balio izan diela, euren buruari ere inoiz egin gabeko galderak izanik, ba, beren burua ordenatu dutelako, inkluso beren elkartearen historiaren zati bat osatzeko alegina egin dutelako, eta, bueno, exigentea zen, eta zuek lan kolektibo honetan parte hartu dezuen guztiok, aleginak egin dituzue modu oso zorrotzean eta erantzunak izan dira beti oso zehatzak. Harrituta gelditu nahi zuen eskuzabaltasunarekin eta batez ere puntualtasunarekin asko lagundu diazue eta horrek egin du posible, ba, bueno, abentura hau, beteko ez nula pentsatzen nuena, ba, ustailean hitzeman bezala osatuta gelditzea eta denontzat banatuta gelditzea eskuartean daukazuen liburuzka honen bitartez. Liburu hau ez da liburu zuria. Guk proposatu genuen euskararen dinamikak eta praktikak eta kulturaren dinamikak eta praktikak azkartzeko Elgoibarren liburu zuri bat egitea importantea izango litzakela. Hau da, programa bat, ekintza kolektiboen programa bat, hori da liburu zuria. Liburu zuria egin aurretik nik egin dudan gauza bakarra izan da horretara hurbiltzeko lehen kontaktu egitea zuekin eta zuek harremanetan jartzea nolabait, hau da harremanetan jartzeko modu bat. Uste dut urte batzuk badirela inbeste jende ez dela biltzen danak batera eta leku komun eta gai komun batekin, ba, herriko kulturaren eta euskararen proiektzioaz pixka bat hitz egiteko, eta egin dugun lan honek eta kuaderno honek hori bakarrik erakusten du. Ze gaitasunak dituzuen, zenbat zareten, ze aleginak iten dituzuen, eta horren arabera ba, ze disfuntzio edo dituzuen. Orduan noizbait, ederra izango litzake, komplikatu xamarra da, adostasun gradu, disko bat eskatzen du, programa bat egin dezagun. Programa bat, ekintza kolektiboen programa bat, aurrera egiteko, alik eta jende gehienaren adostasunarekin eta elkarlanarekin. Zuek zer kontatu diazue eta zer keman dit atentzioa, zer egin zait deigarria hilabete hauetan zuek, zuekin elkarrizketan ibili zen naizenean, ba, herri arrotasun handia duzuela. Batez ere, ekimen hauetan azaltzen da. Festak, kirolak, musika eta dantza, esango nuke. Beste alde baita ere, nola ez, ba, industrian eta komertzioan eta irakaskuntzan lan handia egiten da. Etxe hau horren adibide ere bada. Ibaiaren bi aldeetan mugitzen noituta bazeundete bezala, konturatu naiz, batzutan berrizaleak zeratela, baina beste batzuetan tradiziozaleak zeratela. Batzutan portaerak edo esateko moduak eta egiteko moduak kontserbadoreak direla eta progresistak aldizka. Ez dakit nola egiten duzuen, harrigarria da, baina konturatzen naiz, igual ibai bat eukitzearen abantaila da, ezker eskuin, eskuin ezker, eta zubi pasaiak egiteko azkartasun, bizkortasun, harintasun bat duzuela, eta bueno, batzuei etzaie doaia irudituko neri bai. Berrizaleak izatea batzuetan, eta tradiziozaleak izatea beste batzuetan. Musikaren eta dantzaren espresioak dira,
jendetsuenak hemen nere ustez. Musika eskola, musika banda, txaranga, danborra da, txistularia, musikari gehiago, dantza eskolak, dantza taldeak eta bar. Baina hoiek, ez dira hitzezkoak, doinuzkoak eta gorputzezkoak baizik. Eta orduan, ba, nola baitesan, euskerare gabeak dira. Eta Elgoi Barko esan dezagun ekintza kultural eta praktika nagusia, jendetsuena, indartsuena, ba, egiten da ia-ia euskerari gabe. Kantariek egiten dute, baina musikariek, interpretariek, txistulariek, dultzaineroek. Musika bandak, karo, doinuz ibiltzen du bere praktika, ez? Doinua da bere, doinua eta gorputza, noski, ez? Putz egin behar da, eta memoriaren ariketa handia beti, teknikaren eta memoriaren ariketa handia beti, baina hitzik gabekoa da. Eta horrek harritzen hau ze, zoritxarrez, nire ustez, Elgoibarren oraindik minoritarioak dira literaturaren, antzerkiaren eta bertsoaren praktikak. Eta idazle oso onak ditu Elgoibarrek. Eta antzerkilari urtetan trebatuak, zaleak, amaterrak, nahi bada, bueno, aktibitate profesional labur batzuk ere izan dituztenak ere bai, bertsolari onak, baina kultur arlo hau, euskeraren ederra eta euskeraren bizia eta euskeraren argia desarrollatzen dituzten literaturak eta antzerkiak eta bertsoak, ba, esan gonuke oraindik ez direla aski garatuak. Aldea handia ateratzen dio batez ere musikak. Eibartarrak uste nuen ni oso musikazaleak zirela, eta oraindik ere mundu guztiak rantxerak eta abanerak eta dana kantatzen segitzen zutela hil artean, impresioa dakat, Elgoibar bezalako musikazalerik oso gutxi izango dela Gipuzkoa osoan. Errenteria eta olako batzuk ezagutzeko dauzkat, baina Elgoibarkoa izugarria da. Eta horregatik, hain zuzen horregatik, nik uste dut, ba, literatura eta antzerki eta bertsoa eta minoritario xamarrak direlako, uste dut hain zuzen horregatik Elgoibarko izarra eta barren komunikazioa bihurtu direla herriko erdigune bat osatzen eta ardazten dute euskeraren ardatza markatzen dute eta zuentzat bihurtuta dago kohesio tresna. Kohesio tresna nagusia, mundu guztiak aitortzen du alde batetik de eredua eskoletan oso ongi finkatua dela. Nere zalantzak ditut beti asuntoiei buruz, baino de eredua finkatua da. Eta euskera elkarte historikoa daukazue, urte luzetan lanean jardun duena, emaitza handiak eta babes handiak eman dituena, barren komunikazioaren ariketa ez da asterokoa bakarrik, baizik eta egunerokoa. Asteburuak igandeak barne, uste eta legina handia dagoela hor, eta kohesioa handia sortzen du herritarren artean, batez ere, euskaltzaleen artean. Zuen praktikan uste dut elkarren berri gutxi duzuela sortzaileek, taldeek, elkarteek, erakundeek. Ez duzue sortu kultur eragileen arteko trukerako eta koordinaziorako toki komun bat, bulego bat, kontseilu bat. Zorionez, baduzue adibidez emakumeen kontseilua. Oso garrantzitsua. Asko postu nintzen hori jakin nuenean. Eta harrituta nago nola, ba, oraindikan nahikoa kemen batu ez duzuen toki komun bat, bulego bat edo kontseilu bat osatzeko kulturaz eta euskeraz arduratu zaitezten
egin dezazuen alako artikulazio bat eta sinkronizazio bat. Eta hasi zaitezten nola bait esan deskribapen edo mapa osatu bat egiten, ze hau ere faltan bota dut. Asko zerate euskararen eta kulturaren praktikan, baina mapa bat egitea behintzat falta da. Elkar ezagutzeko, zer ezagutzeko, elkarte bakoitzaren izaera, talde bakoitzaren izaera, jende kopurua, antolamentuak, azpiegiturak, baliabideak, aurrekontuak, diru laguntzak, egitarauak, sortzaileen eta interpretarien zerrendak egin, haien argitalpenak, ezagutarazio beto diskoak, liburuak, komunikazio tresna, kulturaren espazioa, kulturaren erabilerak, hori dena mapa batean oso argi eta garbi ikusi behar luke Elgoibarrek, Elgoibarko euskaltzaleak eta Elgoibarko kulturzaleak. Eta uste dut hori mapa hori egin gabe da hola. Mapa hori osatu behar da izenez, taldeez, azpigituraren deskripzioez, eta bakoitzaren zergatik ez beti tabu bat da, ez da gizargatik Euskal Herrian tabua den, diru kontuez, ze diru baleatzen ditugu euskeraz eta euskeran, ze diru baleatzen ditugu kulturan eta kulturarentzat. Eta hori ez da ikusten, ez da igartzen, ez da go garbi adierazia, ez da go deskribatua. Eta hori oso importantea da, edo zer gauza egiteko asmoa duzuela. Egin mesedez Elgoibarren kulturaren, Elgoibarko kulturaren, Elgoibarko euskararen praktikaren mapa bat. Alik eta zehatzena. Ez du helburu kartografikoa, helburu kulturala du, helburu soziala du, helburu artistikoa du, hizkuntz, errepresentazio bat agertu behar duen mapa bat, mesedez. Hori bota dut faltan. Ez dakiz, pasatzen ari naiz, bai ez? Bueno, segituen bukatuko dut. Kulturaren agenda bateratu bat, hori falta dut, hori bota dut faltan, hori egintzai deigarria askok esaten duzue. Nola egin egitarau koordinatu bat, argitalpen bateratu batzuk egin, osatu, webgune bat, sare sozialak, aplikazio bat, telefonorako, jakiteko, bihar, zer, gaur arratsaldian, nora. Beste mende batera igaro ginen duela 20 urte. Urte hauetako kulturaren eta euskararen historia egitea komeni da. Historia labur bat, 20 urtekoa besterik ez, baino kontatu eta transmititu egin behar da ahalik eta lasterren. Transmisio lanak astu egiten ditugu Euskal Herrian, gauza asko egiten ditugu. Musika jo, liburuak idatzi, irakurri, antzerkia, joan, etorri, baina transmisio lan bat da pixka bat herren gelditzen ari dena, eta 20. mendera pasatu gera, 20 urte lehen hauetan, mende honetan, gauza oso importanteak egin dituzte musikoek, idazleek, pintoreek, dinamika oso importanteak sortu dira, musika eskoletan, arte tailerretan, zer gertatu da 20 urteetan? Oso importantea da, herri guztiek egin beharko lukete, beren historia txipi bat 20 urtez behin. Mende batek 5 historia txipi jaso behar ditu herri bakoitzarenak. 20 urte hauetan gauza oso importanteak egin dituzte, hemengo sortzaileek, eta komunikabideek, eta kazetariek, eta antolatzaileek, eta programatzaileek, eta euskara teknikariek, eta kultura teknikariek, denen artean egin dituzte gauza asko, baina transmisio horiek egitea oso importantea da, eta ez dut ikusi horren aldeko nola esaten da, kezkarik. Niretzat oso importantea da hori. Bueno, gero konturatu naiz, herriko egitura askotan, dala liburutegia, dala udaletxean bertan, antzerkitaldean, lan handiak egin dira azkeneko 30 eta 40 urteetan.
antzerki taldeak taupadak 40 urte pasa ditu. Pitxintxu liburu den da oso importantea, leku estrategikoa, liburua, liburutegia bezain garrantzitsua, edo garrantzitsuago, zergatik ez. Libururik berrienak zirkulazioan jartzen baititu pitxintxuk. Hoiegia 40 urte pasa dituzte. Eta, karo, egitura hoiek ba, berritu egin beharko dira, ez? Kristinak 30 urte daramatza euskararen alorra teknikoki lan honditan eta esan dezagun sakrifizioa honditan aurrera eramaten, baina laster jubilatu beharko du, ez? Eta jubilatu beharko dute beste askok. Ze ondo Txominek Andarren aitak nola eman zuen bidea, ondo emana, garaiz emana, igual berandu, baina ondo emana, musika bandarentzat, eta musika bandak zuzendari berria du eta jende kementsua du. Eta nire impresioa da, ba, oso gazteak ziren jendeek urte asko indituztela lanean, eta txanda bat emateko garaia laister iritsiko dela, eta horregatik tentuz erreakzionatu beharko lukela herriak. Industria ugaria eta maila handikoa dago Elgoibarren, Euskal Herrian toki gutxitan dago industriarekin kooperazioa, sinergia eta komunstadura aukera hobea daukanik. Ez oso herri gutxi. Nire ustez euskarak eta kulturak dei egin behar diete industriari eta teknologiaren hizkuntzari eta elkarrekin ba jardunbidea garatu. Bueno, laburtuko dut. Arkitektura praktiko bat kulturarentzat. Horren deia egiten ari natzaizue. Euskalgintzarekin ondo artikulatua eta sinkronizatua. Denon arteko diseinu bat denontzat. Hau da, zer nahi dugu, zer desio dugu, zer daukagu orain, zer behar dugu, zer ez daukagu, nola antolatuko gera, zein dira gure borondateak, denon arteko diseinu bat. Hori nahi nuke zuentzat. Eta ekintza kolektiboen programa bat egiten, pentsatzen, intuitzen, hasi. Eta 10 ezaugarri hauek eman nahi nizkioke nik, noizbait programa bat egiteko asmoa baldin baduzue. Izatea bat, praktikoa, erabilgarria. Bi, ulerterreza. Ulerterreza, intuitiboa, edozeinek ulertzeko modukoa. Hiru, zehatza, apaingarririk gabea. Lau, ondradua. Promeskariari gabe, egin daitekena baino askoz gehiago ez egin promesarik. Ondraduak izan, bost, iraupen luzekoa izan dadila, edo luzaroan erabiltzeko modukoa behintzat. Sei, xehetasunetan osoa, alik eta kompletuena. Zazpi, errespetuzkoa, ingurukoekin eta inguruarekin. Zortzi, alik eta simpleena. Laburra, argia, behatzi, berritzailea eta aurrera zalea. 10, ederra, estetikoa. Hori da esateko naukana. Imanol Arrañagak esan zidan joan den asteazkenean esan zidan. Gaur hemen bihotzetik hitz egiteko, esan nion ezetz, bihotzetik berarekin mintzatzen naizela, hala ere emozionatu egin naiz. Jende gehiegin eretzat, horregatik zati handienak irakurrin behar izan ditut, nire jarduna pixka bat teknikoa izan da, paperetik irakurtzen ibili naiz, eta bueno, txinoren aginduak betetzea gustatzen zaidanez, bihotzetik esango dut sekretu txiki bat. Orain arte inori esan ez dio dana, hau da. Lan honetara Elgoibarrera etorri nintzen lehen egunetik, Felix Parapan izan dut beti gogoan. Felix urtean behin ikusten nuen, eta beti oso atsegina eta adore emailea izan zen nereken. Felix Parapani eskaintzen diot kuadernoa hau eta gaurko hitzaldia. Eskerrik asko.